Cuando ez Euskadiko sozialisten burua gurekin daukagulako, cuando ez egun on. Kaixo, egun on. Bueno, partida horri adi, horrekin batera dagoeneko iritsi denari eta etorriko denari ere bai. Baina lehenik eta behin favorito argiren bat gaur gauerako? Ez daugat nik, futbol arloan, eta gainera oso futbolzalea naiz, baina denboraldi batetik ona nire ikuspuntua oso murriztuta dago, eta nire interesik handiena futbol arloan Eibar Zelan doian da. Bestea, geroz eta interes gitxiago. Bueno, eta Eibarrekin nahiko buruko min ere badaukazulako? Apurtxu bat bai. Ez dugu halako denboraldi oso ona euki, baina bueno, lanean segitu behar dugu, talde txiki bat gara, naiz eta gure haunditasuna ere erakutsi, baina bueno, aukera murriztuta ditugu, hala ere uste dakagun merito oso handia dela. Bueno, gaurko partida Bilbokoari begiratuta hala ere, bueno, sekulako erronka ez da, Euskadiko azpiegitura askoren segurtasun sailarentzat, nola begiratzen diozuzuke topaketa horri, eta batez ere, horren argi identifikatuta duen une kritiko hiei baita ere? Aukera ere bada, ez da, eta logikoki halako kirol evento bat mugitzen duen guztia ikusteko aukeria ere, ez da, baina erronke izugarria, ez da, dena oso ondo urtenbia da, eredu bat izateko eta eskaparate moduan Bilbo eta Euskadi mundura zabaltzen duen irudion bat emoteko, ez da, aukera eta erronka, logikoki halako ekitaldietan eta egunetan tentsio momentuak egoten dira, instituzioen arteko interlokuzioa, koordinazioa izugarria izan behar da, arlo askotan, espero dut gaurko arratsaldea festa izugarri bat izatea, gauzak ondo urtetzea, segurtasun aldetik ere arazo asko ez eukitea, eta azken finean gaurko finala eskaparate moduan Euskadirentzako aukera bikain izatea. Esango zenuke Euskadik halako ekitaldi gehiago behar dituela, erakundentzat lehentasuna behar lukela olako topaketak erakartzea, horrek beste menpekotasun bat ere sortuko luke? Ekonomikoki eta sozialki aukera bada, baina uste gauza hauek neurrian jarri behar direla, eta hau normaltasunean ikustea ere, edo gauza tipiko baten moduan izatea be, ez dut ondo ikusten. Batez be, instituzionalki eta sozialki ere esfortzu bat behar duelako, eta uste gauza hauek puntualki sortu behar dira. Logikoki hau aukera bat den moduan ere, beste batzuetan beste halako aukerak eukitea ondo egongo litzateke, baina hau beti bere neurrian. Bueno, etxeko kronika politikoan gai nagusi batekin bueltaka jarraitzen dugu, pasaren asteko Imanol Pradales lehendakariaren adierazpen hori, behar dugun eta iristen zaigun immigrazioaren artean bereizketa egin eta gero. Lehenik eta behin galdetu nahi dizu, nia adierazpen horietan lehendakariaren aldetik norabide aldaketa bat ikusten duzunzuk? Ez dakit norabide aldaketa, baina zentzu horretan ez dakit berak benetan sentitzen zuena esan zuen, ala gaizki ulertu bat izan zen. Uste hemen ez dela inor soberan. Ez dela inor soberan, eta Euskadi duen isarronkarik nagusiena erronka demografikoa da. Arlo askotan, ekonomikoki, gure sistema produktiboan izugarri falta daukagu profil asko, eta profil horiek atxerretik datoz, eta hori errealitate gordin badat. Euskadi, fenomeno hau, ez dut ikusten arazo baten moduan, baizik eta fenomeno baten moduan, bere historian zehar ere euki ditu. Oindala, ez dakit, 50, 60 urte, beste Espainiako beste lekutik, jende pilo bat etorri izan hemen geneukan aukerak aprobetxatzeko eta lan egiteko. Eta ontxo bertan, atxarritik datozen pertsona horiek lan egitera datoz, eta gu behar ditugu, eta hori aukera baten moduan ikusi behar dugu, ez arazo baten moduan, ze benetan fenomeno bada, ez da arazo bat. Bueno, hori kanalizatu egin behar da, eta hori ondo landu egin behar da, formazio aldetik, enplegu politikoetatik, hezkuntza politiketatik, hori bideratu egin behar da, eta hori aukera moduan ikusi behar da. Bestela, adibidez, arlo askotan, eraikuntzan, medikuntzan,
zaintza arloan, hainbeste arlotan, atzerritarre gabe, zer nolako panorama aukiko genuke Euskadin. Bueno, analisi hori egin behar da, eta dinoan moduan, aukera moduan ikusi behar dugu. Eta ez ikusi beste arazo baten moduan. Baina zalantza bezala ere planteatu didazu, ez dakizula hankasartzea izan dut zen ala ez Pradales lehendakariak adierazpen horiek egitea, sorpresaz hartu zenituen? Berak aitortuta foro batzuetan, bai, sorpresa sartu nituen. Eta ez dut uste, urrengo egunetan batzuek egin zuten diskurtsoa oso egokia zen. Batzuek berbein zuten migrazio selektibotaz eta beste gauzetan. Bueno, hori normalean... Norengatik ari zara? Joseba Diez Antxustegi, zapatuan hemen etxe hontan bertan, irrati saio batean esan zuena, ez da? Migrazio selektiboa, bueno, hori uste dut, purtsua rasista badala, ez da? Nik uste dut behar dugun migrazioa, etortzen den migrazioa dela. Denak edo norbaitek, bere bizitza arriskuan jartzen badau edo bere bizitza dukan lekua bazter batetara ustea, beste leku batetara bizi berri bat hasteko erabakisa hartzen badau, ez da ona txantxetara etortzeko baizik eta beste bizimodu bat eukiteko, beste etorkizun hobeago bat eukiteko eta lana egiteko, ez da? Beraz, bueno, uste dut diskurtso batzuek egitea oso arriskutsua dela esango nuke. Diez Antxusteginen hitzak aipatu dituzunez, parlamentoen lasonda zen, nolabait uste duzu berretsi egiten zuela lehendakariak esandako bide hori, horrek argitu zuen Pradalesena etzela hankasartzea izan? Txarrerako izan zela pentsatzen dut, nik uste beraren animoa izan zela lehendakaria defendatzea, baina uste nahizko hobeago izango litzatekela esatea gaizki ulertu bat izan zela eta akitxo, ez da? Nik uste instituzioen arteko eta alderdien arteko interlokuzioa eta elkarlana gai hontan oso garrantzitsua dela eta denok hildo beretik joan behar garela, hori dirudi atzo Euskadiko gobernuaren bozeramailea den Maria Ubarretxena entzun da, dirudiz EAJaren postura, ez da? Atzo esan zuen alderdi sozialistarekin bat egiten zuela, Espainiako gobernuarekin bat egiten zutela, baina gero arratzaldean Beltrán de Heredia senatariak esan zuenarekin ez da genuen gantzarik, edo Ramiro González egin zuen adierazpenekin, ez da antzarik, orduan, bueno, galdetzia dakagu zein dan postura ofiziala, momentu baten gauza bat esaten dute, eta urrengo momentuan ezberdina, bueno, ni jakingo nuke zein dan postura ofiziala, alderdi sozialistaren postura eta jarrera gobernu guztietan eta leku guztietan berbera da. Harrera zentroari buruz, ezta? Egiten zuten adierazpen horiei. Urratsez urrats joango gara bestela, guztiak koktelo bezala nahastuko zait. Lehendakariak esandakoaren aritik polemikak beste dimentsio bat hartu du, Marisol Garmendia entzun da. Adierazpen horiek, migrazioaren inguruko adierazpen horiek, PP eta Voxen hurbileko adierazpenen artean kokatu ditulako, horrek beste reakzio bat sortu du. Urrunegi joan da akaso Marisol Garmendiak daukan kargua ikusita adierazpen horik egiten? Ez, bere iritzia emon zuen eta ez zuen kokatu edo zuen gauza bera denik, baizik eta antza hori basekala, ez da? Bueno, nik polemikatik kanpo geldituko naiz, nik uste dut hemen eraginkorrena da elkarlana, instituzioen arteko elkarlana, eta, bueno, lehen dinodan moduan, aukera baten moduan ikustea eta ez arazo baten moduan, ez da arazo bat, baizik eta aukera bat. Bestela, Euskadiren etorkizuna uste ez dela etorkizun osona izango pertsona hauekin kontatzen ez badeu. Garmendiaren hitzetan izazitu nahi dizutan duza jauna batez ere Euskadi Buru Batzarrak astelehenean egindako bilkuran ere ondorio estatu zuelako onartezinak direla euren ustez Espainiako gobernuak Euskadin daukan ordezkariak adierazpenak tonu horietan egitea? Bueno, beste doinuetan Eusko Alderdi Jeltzaleari entzun diogu azkenengo egunetan eta beste batzuek ez dugu bat esan. Harritu ninduana ese tomo nota, ez da? Tomamos nota, bueno. Ez dut uste mehatxuak edo halako doinuak ere oso egokiak direnik. Batez beraiek Espainia gobernuarekin bat egiten badute, ez dakizeatik halako oharrik egin.
Gauza batek besteari erantzun zion. Bai, denok hildo beretik baldin bagoaz, ez dut uste inungo arazorik dakagunik, ez da? Berriz ere agerian gelditu da Arana Harrera zentroa 350 refuxiaturentzat plaza izango duen zentro horrek bi alderdiak erdibitu egiten dituela. Azken orduetako adierazpenak behintzat entzun da. Ezakit konformei jasoko zuen EAJak Elmasaitzak egindako adierazpena esanaz horrek ez daukala atzera bueltarik. Ez dauka atzera bueltarik, baina batzuek apurtxu bat galdutak edo nahastutak ikusten ditut, beste egunean bertan zapatuan bertak, pertsona berak esan zuen Aranako zentroa menen zentro bat izan behar zirela, ez da? Eta gainera pertsona horiek ez dakatela inungo gurarik integratzeko, eta Aranako zentroa ez da inungo antzarik beste zentro batzuekin. Hori errefuxiatuendako da zentro bada, eta usteet hildo horretatik Europakin alineatuta dauden zentro bada, eta usteet hildo horretatik instituzio guztia sartuta gauzela. Orduan, hemen komenigarria dena ez gauzak ez nahaztia eta gauzak beren neurrian esatia eta egitea, ez da? Usteet hori ere aukera bat dela, mundu guztietatik errefuxiatuak datoz, ez bakarrik Marokotik eta beste lekutik, Europatik ere badatoz errefuxiatuak, eta usteet hori ere aukera baten moduan ikusi behar dela. Zentro hori errefuxiatuei ongi etorria emoteko da, eta gainera zentro horren helburua da formazio aldetik aukera bat emotea eta pertsona horiei integratzea. Usteet hori da Espainiako gobernuaren estrategia, eta espero dotana da Eusko Jaurlaritzatik eta politika sozialen sailetik bat egitea, eta elkarlanaren bitartez, uste, instituzioen behar duten elkarlan horretatik lan egitea. Zer ari da gertatzen bazkideen artean? Ez dakit, gure aldetik ez da bat bez aldatu. Gure jarrera, gure posizioa eta gure lana urtetik ona egin deuna hildo beretatik doiaz, ez da? Ez dakit beste batzuen aldetik gauzak aldatu diren ala ez, lidergoak bai aldatu egin dira, baina ez dakit gauzak nahazten ari diren eta beraiek dakaten egoera, barne egoera instituzioetara ere eramaten ari diren, ez dakit nik apurtxu bat harrituta gelditzen naiz gauza batzuekin, nik espero dotana da, iraganean eukei degun harremana, zintzotasuna eta gobernu programa aurrera eramatea. Baina zintzotasun horri buruz galderak dauzkazu, ze alakorik gehi egiten ez dugu ikusi, ez da? Gogoan daukagu, hemen zuzenean nola ikusi genuen, Pérez Iglesias Unibertsitate Sailburuak adierazpen batzuk egiten zituen, 5 minututara zuk zeuk legebiltzar atarian esan zenuen hori etzela gobernuan adostutako ahots bat. Nola abiadura handiko trenaren gaiari buruz, sorpresa hartu genuen tono batean zuzeu entzun genizun, belarritik tira egin zeniola abiadura handiko trenaren buruz egin zituen adierazpenarekin, horrelakorik ikusi dugu aspaldian. Hemen gauzia da, gobernu akordio bat dakaula. Eta akordio hori mantendu egin behar da. Eta akordio hortan posizio politiko konkretu batzuk ditugu. Eta batzuek posizio politiko edo elkargune hortatik kanpo ataratzen badira, Euskal Sozialistak ez gera isilduko. Gure posizioa mantenduko dugu eta gure posizioa argituko dugu. Zein atara da elkargune hortatik? Abiadura handiko trenaren inguruan lehendakariak. Gainera, hilabete batzuk baino leno, Euskadiko sailburu batek, sozialista batek, bere posizioa defendatuzun. Eta nik publikoki belarritik tira egin nion esanez elkargunea defendatu egin behar genuela. Eta posizio politiko ofiziala hori zela. Gero, lehendakariak egiten badau, zeingo dut. Isildu? Ez, nire posizioa defendatu egin behar dut, neriekin egiten dotan moduan, ez da? Hori da koherente izatea eta leiala izatea. Claro, unibertsitateko sailburuak bere kabuz, bere posizioa azaleratzen badau, publikoki esaten badau, gobernukidearekin berbain barik,
Hori ez da gobernuaren posizioa, bere posizioa izango da, eta guk ez dugu horrekin bat egiten. Eta nik hori azaldu egin behar dut, eta publikoki esan behar dut. Baina hori zu ikusten ari zara gero eta gehiago gertatzen dela, EAJak alde bakarrez hartzen dituela... Badirudi azkenengo boladan, bai. Eta gero, ez dago esaterik, ez, gobernu kontseiluan dana honen inguruan ez da berbain. Zori be, ez da egisa. Hori be ez da egisa. Guk beti gure posizioa kaleratzen dugu eta gure posizioa gobernu kontseiluetan emoten dugu. Eta sanoa da diskrepantziak eukitea, baina gauza batzuetan, eta unibertsitateko dekretuari buruz nabil, gauzak adostu egin behar dira gauzak ondo egiteko. Gauzak ondo egiteko. Eta nork esan zuen gobernu kontseiluan hori hitz egin zela eta gezurra zela? Etzen. Nork esan zuen, sailburu berak edo bozeramaileak? Bozeramaileak. Atzo bertan esan zuen ez, gai honi buruz ez da berbain. Bueno, atzo bi sailburu migrazioaren inguruan berbain zuten, bi sozialista. Lehendakari ordeak eta beste sailburu batek. Eta pasatako beste batzuetan 3 sailburu sozialista berbain zuten. Bueno, beraz, esatia dakagu hortaz berba egin dela. Nik ez dakit batzuek zer nolako gura dakaten dakagun elkargunetik urtetzeko. Ez dakit buru atara behar duten, edo zer nik ez dakit, horiek barneko gauzak diren. Baina guazen gauzak zentzutasunez egitera eta leialtasunez jokatzera. Ze bestela, ez dakit gogotsu dabizen gurekin gobernuan segitzeko, azkenean zalantzak ere sortzen dira, eta mesfidantza ere sortzen da. Nik uste hemen komenigarri zena dena, berbaitea eta gauzak adostea. Eta unibertsitateko dekretuaren inguruan, leheno berba ingo bazen, gauzak ondo urtengo ziran. Baina, azken fina, bakoitza bere kabuz urtetzen bada, gauza hauek, nik euskal sozialistak ere, sozialistok gure eritzia eta gure abotzare badaukagu. Gobernu batean, koalizio gobernu batean, gauzak adostu egin behar dira, berba egin behar dira. Bestela, liskar hauek sortuko dira. Sailburu sozialistek ere partekatzen dute zurekin sensazio hori? Noski baietz. Noski baietz, beraiek harritutak daude. Claro, nik parlamentura sartu bezain pronto hori entzuten den, nik beraiekin berbaiten dut, eta galdetzen diet. Hontaz berbain alde zute, posizioa badaukazute, zer nolako albiste dituzonen inguruan, eta denok esan zuten, honetaz ez dugu berbain, lehenengo albistea, hontaz ez dugu berbain. Gero, posizio unilateral bada. Guk adosten dugu gure artean, gure posizioa zein den, aztertzen dugu, eta nik bozeramaile moduan, eta baita ere, ilaskari nagusi moduan, gure eritzia, bai gainean jartzen dugu. Askatasun osoz, ze askatasuna hori badaukagu, eta bueno, eta izango dugu. Gauzak horrela egin behar dira. Nik batez ere, Andueza jauna, gai honi buruz galdetzen izun, koalizio gobernuaren ezaugarrietako bat diskrezioa berere izan delako, ez da, gai komplikatu askoren artean, nola adostasuna lortu zuen, publikoki oso informazio gutxi izan dugu, baina zehari da gertatzen barruan, desadostasun horiek publiko egiteko noski daukazula eskubidea, baina zehari da gertatzen barruan, informazio fluxu hori ez izateko eta azkenean publikoki lertzeko. Bueno, nik EAJarekin bilerauki genuenean nire adierazpen publikoetan esan nuen oso garrantzitsua zela koordinazio on bat eukitea. Eta berriro dinot, klabea hor dago. Koordinazio on bat eukitea, zintzotasuna eta gauzak bazkideen artean adostea. Bestela, ambiente hontan etekina ataratzen duen bakarra EH Bildu da. Ze EH Bildu estalpean dago, entxe bertan. Zenik ez diot zer askorik entzun, ez migrazioen gaietan baizik eta, bueno, honekin ez dugu polemika ingo. Bueno, bale, ez dezute polemika ingo, baina zeuen eritzia zein da. Ez dugu entzun. Ze eritzia dakazu, ze posizio politikoa daukazu. Estalpean daude, unibertsitateko gaian isa gauza bera. Bueno, kompetentzi gauzetan. Bueno, EH Bildu publikoa defendatzia edo independentzia edo eskumenak defendatzerakoan badakigu norantza joango dan. Beti gauza identitarioetan. Non dago EH Bildu unibertsitateko dekretuaren inguruan? Ze eritzi dauka? Unibertsitate publikoaren defentza? Diputatuen kongresuan Diana Moranti galdera elkarrekin egin zioten, ez da? Claro, baina non daude? Unibertsitate publikoa defendatzen, ala gauza identitarioak defendatzen.
Hor ikusten da, hor agerian gelditzen da, baina gauza askotan EH Bilduri estalpean ikusten diogu. Nik nahiko nuke zer nolako iritzi eta posizioa daukaten. Ze hemen erosoena esatia da, geuk ez nahi dugu polemikarik euki. Baina politikan bustin bergera, eta berai beste gauza batzuetan ere bustitzen dira. Gai hontan ere busti dezatela. Ze abantaila ematen diola uste duzu honek? Askotan jarrera batzuek bazkideen artean liskarrak sortzen badute, badaki dugu zeinen mesederako izango dan, ez da? Orduan, estrategikoki uste dut bakoitza berera joatia porrotera eramango gaituela. Eta uste dut hemen askoz be argiagoak izan behar garela, finagoak izan behar garela, eta nik ulertzen dut batzuek buru atera behar dutela, eta badirudi batzuek ere, urrengo municipalak eta foralen aurrean apurtxu bat urduri daosea. Komenigarria izango litzateka denak baretzea eta gauza bihar den moduan egitik. Nor ikusten duzu urdurien? Datorren astean 2 urte beteko direlako, hilaren 28an. Argi eta garbi esango dut, guk oso lasai gaude. Eta urdurien nor ikusten duzu? Zuke batu duzulako, Ez dakit, nik uste eta agerian dagoela. Espektante esaten zenuen zinela Aitor Esteban Euskadi Buru Batzarreko presidente kargua hartu berritan, harremanak zein horabeetan joango ziren, duela hilabete inguru esaten zenuen Postendo taldeari emandako elkarrezketa batean, ordutik bilera ere izan duzu. Aldaketarik igarri duzu? Lehenengo konpasetan gaude, eta lidergoak eta aldatzen direnean logikoa da bakoitza bere moduak sartzea eta gauza beste erabatian egitea. Ondino oso goiz da gauzak nola joango diren esateko. Lehenengo bilera hortan, doinua ona izan zen. Hemendik aurrera ikusteke dakago erzelan joaten dan gauzea. Nik beti esan dut, Andoni Ortuzarrekin nekan harreman oso ona eta oso zintzoa zela. Eta espero dut hemendik aurrera ere, Aitor Estebanekin gauza bera izatea. Nik ulertzen dut beraiek ere, bere barne egoera dakatela, eta gauzak asentatu egin behar direla, eta bere liskarrak ere konpondu egin behar dituztela. Nik espero dut hori kalte ez egitea gure harremanari edo behintzat ditugun itunei. Esteban Jauna elkarrezketa entzuten ari baldin bada, nola uste duzu jaso duela zure erantzuna esan dezunean ikusita adierazpen desberdinak zein horabidetan datozen akaso bazkide izateko gogoak ez direla lehen bezain handiak? Ez dakit, zelan hartu duen, hori bera erantzungo da, baina askotan bakoitza bere konklusioak ataratzen ditu, ez da? Nik uste dut jarrera aldatu egin behar degula, eta norabidea ere aldatu. Uste pasatako legealdizan gauzak ondo joan ziren, koordinazioa eta zintzotasuna beti presente zegoelako, eta espero dut hemendik aurrera ere horrela izatea. Gauzia da aldaketa oso garrantzitsuak egon direla EAJan, bai alderdi moduan eta bai instituzionalki lehendakari berri batekin. Gauzak bideratu egin beharko dira eta asentatu beharko dira. Espero dut hemendik aurrera gauza hauek anekdotarioan gelditzea, gure aldetik ez da bat bez aldatu. Baina loturarik egiten duzu, bi lidergo, aipatu dituzun bi lidergo horien artean, eta egun bazkidek bizi dituzten sintonia desberdin horien artean, edo izandako iritzi desberdin horien artean? Ez dakit, gauzak aldatzen direnean, eta aldaketa hauek ez dira aldaketa makalak. Lehendakari aldaketa eta Euskadi Buru Batzarreko presidentearen aldaketa. Gauzak moldatu egin behar dira, eta askotan hori ere gertatzen da. Nire espero dut gauzak baretzia, eta hori dinoan moduan koordinazio hobe bat eukitea, eta zintzotasuna beti mai gainen eukitea. Denboraz kanpo noa, baina bizi-bizilik dagoen beste debate bati buruz ere bai, autogobernu gehiago lortzeko estatutu berrien negoziazioak bide honetik doazela entzun dugulako eragile desberdinen ahotatik. Ze puntutaraino da lehentasuna?
Nik uste lehentasuna badela 45 urte eta gero komenigarria dela gure estatutua berriztea. Batez be, kanpotik datozen mehatxuak ere hor dauzela, eskuina eta ultraeskuinaren eskutik, eta uste oso importantia dela hainbeste eskubide sozial lortu ditugun, hainbeste eskubide sozial blindatzea eta gure estatutuan egotea. Uste lehentasuna hori izan behar dela eta hor ere argi ibili behar gera. Batez be, Euskadin oinarri garen 3 alderdietan. Eta lortuko espalitzak akordiorik? Esen porrot bat izango, pena bat izango litzateke eta aukera galdu bat izango litzateke, ez da? Baina, espero dut hori ere aurrera eramatia eta posible egitea estatutu berri bat. Ez litzake porrot bat izango? Ez, nik uste ez, 45 urtetan Euskadi aurrera eraman dugu estatutu horrekin. Pena bat izango litzateke bai, uste datozen garaiak ez direlako garai errazak izango eta komenigarria izango litzateke gure estatutua berriztuta eukitea eta etorkizunaren aurrean bermea emongo digun estatutu bat eukitea. Ea lortzen dugun. Uste ondino denbora dakagula, 3 urte aurretik dakagu, ea posible egiten dugun. Eneko handeza, eskerrik asko tarteatik negunera etortzagatik. Zuei.